Asier Ruiz artista ezagutuko dugu. Aerografia enpresa du, Ziringa Aerografia, eta sekulako artelanak egiten ditu pinturaz kargatuta dagoen pistolarekin. Autoak, motorrak, kamioiak denetik margotzen du bere Bediako tailerrean, eta gainera estatu Espainiarrean dagoen tankera horretako tailerrik handienetakoa da. Eta begira, begira ze erretratu ederra egiten dan Asierrek. Eskerrik asko. Aerografiaren inguruan mintzatuko gara gure gaurko tarte hontan eta Asier, aerografiaren inguruko azalpenak emateko zu baino berik ez dago, ez? Bueno, zer da aerografia? Zer da aerografia? Bueno, ba aerografia da arte bat, ez? Holako. Egiten dela aerografoarekin eta aerografia da pintura eta airearekin margotzen dena. Lehen ere adierazi didazu, edo zer gauza aerografiatu daiteke, nolako enkarguak jasotzen dituzuzuk zure egunerok hortan? Bueno, ba, egin aldut, bizka bat denetarik, ez? Kaskoak, tabla hemen ikusten duzuen bezala, retratuak bebai, eta bueno, motoak noski bai ez, ez? Orduan, hor daukagu bebai snowboard bat, eta lonboar, gitarrak. Eta motorrak ikusgarriak badira, zer esan egin dituzun erretratuen inguruan, ez? Bertan daukagu adibidez. Ba. Morgan Freeman daukagula dio, zeren badirudi bera dela benetan, ez? Bai, jende asko urbiltzen da eta zen, ba, baina ez da argazkia, ba, ez da argazkia, da marrazki bat. Gustatzen zaidalako lako bai. Hiperrealismoa egitea, ez? Sur la place rouge de nos deux cœurs. Sur la place rouge de nos deux cœurs. Asier, bertan ditugu zure arte lanetako beste bi hain zuzen ere, ez? Bertan dituzun pieza hauek erabat ikusgarriak, ez? Bai, motorra polita dira, baina ja holako pintura batekin ja, da la bomba, ez? Motor asko ikusten ditugu zure tailer hontan, Asier. Asko jasotzen dituzu? Ni nahi nuen baino gutxiago, ez? Baina, bueno, azken finean margotzen dira moto gutxi Euskal Herrian, eh? Pizka bat serio gara, gustatzen zaigu dena beltza. Eta pena bat da, baina moto bat ondo margoztuta irabazten du, vamos. Eta aerografia tailerra bertan inguruan daukagu, Asier, hori litzateke zuk erabiltzen duzun eguneroko tresna, ezta? Bai, hau da. Ematen du boligrafo bat dela, baina ez da. Osea, honekin kontrolatzen da airea eta pintura, ez? Baina eskatuko dizut alako demostrazio bat egin dezazun, eta hortarako uste dut Asierrek sorpresatxo bat prestatu digula, eta nik uste nik ezagutzen duen bati askotxo gustatuko zaiola. Erakutsiko diguzu, zer dauka zendor prestatuta? Bueno, bai, erakutsiko dizuet. Bueno. Ezagutuko duzu zara, ez? Norte hemen daukadan hauxe. Bueno, Asierrek osatuko du, osatzear baitaukazu bukatuta ematen du, baina oraindik ere halako tokoetxo batzuk eratzen zizkio, ezta? Asier, zara oso guapa da eta zuk izugarri guapa atera duzu, beraz gustora geratu da, ez? Espero dugu. Bueno, Asara, ikusi dituzu aerografiak dituen sekretuak, aerografiak eskaintzen dituen aukerak, beraz Bediatik, Iker Zabala, Euskal Herria zuzenean.